Kaixo, batuketak eta kenketak egin ondoren, orain biderketak eta zatiketak landuko ditugu. Nire ustez, erresagoak dira. Hortarako, taula hor jakin behar dezute. Balio du biderketarako eta zatiketarako. Baldin badia bi zenbakiak positiboak, emaitza ere positiboa da. Baldin badia biak negatiboak, emaitza positiboa da. Aldiz, baldin bada bitako bat negatiboa, hau da, baldin bada positiboa bider negatiboa edo negatiboa bider positiboa, emaitza negatiboa da. Orduan, egiten da, bidertu bere balio absolutua eta ondoren zeinua jakiteko zein den, esan, zer dira? Zeinu berdinekoa dira? Orduan, positiboa. Zeinu desberdinekoa baldin badia, negatiboa. Tortarako, ingo ditugu ariketa hauek. Hasiko bera lehenengoarekin. Lehenengoa biderketa bat da. Esan dugu, balio absolutuak kalkulatu behar ditugula. 6 eta 3. Guazen biderketa ditea. 6 bider 3, 18. Zenbakia badugu. Horrean fatezeko ikurra. Zer dira, berdinak edo desberdinak? Desberdinak ez da, beraz, negatiboa. Bigarrena, zatiketa bat da, orduan balio absolutuak zatituko ditugu. 36, zati bederatzi, 4. Bigarren galdera, zer dira, berdinak, ala desberdinak ikurrak edo zeinuak? Berdinak, orduan, positibo. Jarri ezakegu horrela, edo utzi ezakegu horrela. Guk, normalean nola utziko dugu, ez diogu plusa jarriko. Emaitzea behintzat. Hurrengoa, biderketa bada, orduan, balio absolutuak bidertiko ditugu. 11 bider 2, 22. Ikurrak zer dira? Zeinuak. Desberdinak, bai, beraz, negatibo. Hurrengoa, 6 zati 3, zatiketa bada, orduan, balio absolutuak, 6 zati 3, 2. Ikurrak zer dira? Berdinak edo desberdinak? Berdinak, beraz, positibo. Hemen, 3koa dugu. Orduan, noladian biderketak eta zatiketak inbar dugu ezkerretik eskubira. Lehenengo balio absolutuak. Orduan, 10 bider 5, 50, zati 2, 25. Orain, ikurra. Dugu. Bi hauek zer dira? Desberdinak ez da? Orduan, bi hauena da negatibo. Bider negatibo, bakarrik zati negatibo, positibo. Orduan, ez dugu jarriko. Badago beste truko bat. Baldin badaude bi negatibo, segidan edo saltuta berdin du, anulatu egiten dira. Bi negatibo baldin badaude, plus jartzen da. Horregatik hemen, nola, bi negatibo daude, plus atez dugu. Hurrengoa, guazen balio absolutua kalkulatzea. 2 bider 3, 6 bider 2, 12. Zati 3. Horren, fatazegu ikurra. Bi negatibo esan dugu, anulatu egiten dira. Bi hauek anulatu, horren, kenduten dugu eta plus bihurtu delako. Hau ere plus, segurazki emaitza negatiboatako dela. Guazen konprobatzea. Minus bider plus, hau da, minus. Bider minus, minus bider minus, plus ateatzen da. Eta plus bider minus, minus. Hurrengoa. Balio absolutua da. Bat, bider 3, zati bat. Bat, bider 3, zati bat, 3. Orain guazik uste plus ala minus den. Bi hauak ziten dira, minus bider minus, anulatu egiten dira, plus bihurtzen da. Orduan, kanpora. Bi hauek zer egiten dira, minus bider minus plus, kanpora. Orduan, hau dena bider minus, hau dena da plus bider minus, atatzen da maitza, minus, desberdinak direlako. Hurrengoa, balio absolutua. 12, zati 6, 2, bider 2, 4, bider 3, 12, bider bat, 12. Guazen ikustea, zeinua edo ikurra. Minus, zati minus, plus, fuera, bera, plus. Hemen dugu plus jarretzen izaten, eta zer batzari hauekin, minus, bider, minus, plus. Denak plus bihurtu da, orduan, 12 izango litzake emaitza. Eta zer batzen da berreketa direnean. Ikurra jakiteko, lehen egin dugun bezala, binaka plus bihurtzen dianez, minus bat, bider minus bat, bider minus bat, bider minus bat, 10 aldiz. Zenbat minus bat ditugu bidertzen? 10 ez da, binaka kendu egiten dira. Orduan, nola, bikoitia den, pareak den, bikoitiak, orduan, anulatu egiten dira denak, eta orduan, gelditzen zaigu, plus. Aldiz, kaso hontan, minus 15, bakat, 15, ditugu, binaka anulatzen joaten dira, baina bat, gelditzen zaigu ez dela bihurtzen positibo.
Orduan dena bihurtzen da negatibo. Esan nahi dut. Baldin badagoian bikoitia plus gelditzen da. Bakoitia baldin bada minus. Zer gertatzen da positibotan? Berramar, plus bider plus, ez eta negatibo izan. Orduan, plus baldin bada oinarria, beti da emaitza plus. Eta baldin bada oinarria plus eta goikoa bakoitia edo inparea, zer gertatzen da? Bat, 11 aldiz. Hau ez da izan beti inoiz negatiboa, ze positiboa da. Orduan, hau ere da plus. Orduan, zer kasotan gertaiteke negatiboa berreketa batean? Bakarrik oinarria minus denean eta berretzailea bakoitia edo inparea. Orduan, honekin zatia ikasi dugu. Ondo arte, agur!